Laudioko lagun talde batek Otsoaren atza laburmetraia grabatu berri du. Gu beraiekin egon gara filma honen nondik norakoen berri izateko. Badaude hor talde batzuk kriston esfortzuak eta abar egiten, pixka bat galdutako memoria hori berreskuratu nahian, ez? Hortik doa pixka bat hildo horretatik doa laburmetraia hau, ez? Guda zibilean edo gerra zibileaz ere, Espainialdean egin dira pelikulak eta nahiko onak ere batzuk, eta hori, baina hemen Euskal Herrian gauza handirik ez dira egin, ez? Horun hori ikusten genuen pixka horren beharra hemen zegoela eta gure aportazio, gure ekarpen txiki hori egiten saiatu egin gara, ez? Filma gerra zibilean girotua dago, eta Goikogan hemendiko lubakietan grabatu dute. Nik uste Laudioko jende asko badakiela berez, igual beste jende asko ez daki, baina badakiela berez. Hor bertan daukaguela Goikogane, Kamaraka, Ganeko Gorrenduran, Burdinaren gerrikoa zegoela, eta han gudariak eta gerra bizi izan zela, hemen ondoan gure herrian. Nahiz eta igual batzuk ez jakin gertatu zela, nik uste jende askok baukala presente oso gertatu egin dela. Egon dira beste lubaki batzuk Arabaldean badaude ere, baina ikusi genituen guztien artean egoera honenean eta estetikoki polita nahi baduzu edo hori ateratzeko pelikula honetan Goikoganen bertan hain zuzen ere ziren. Aurretik beste laburmetrai bat grabatu badute ere, honakoaren grabaketak arazo ugari sortu dizkiela aitortu dute. Problemarik txarrena izan zen hori, eguraldiarena. Goikoganera igo eta kriston lainotza, ezin grabatu, beste egunean berriro igo eta batzutan grabatu, beste batzutan ez, begiratzen eguraldia zelan zegoen. Ezin da ahaztu, hau aziozko pelikula bat dela, eta gerrazko pelikula bat dela. Orduan horrek eszenografiaren aldetik eskatzen dizu asko, ez? Asko eta asko. Orduan bai armamentoa, armak behar dituzula, bai arropa behar dituzula, bai treze guztia, bai kaskoak eta holako behar direla. Laburmetraiaren edizioa bukatu berri dutelarik, Aiaraldeko zein Aiaraldetik kanpoko zenbait lekutan proiektatzeko asmoa adierazi dute. Gu nahi duguna, benetan, zinematik ateratzen denean jendea gutxienez ateratzen, pentsatzen, egia dela, egia da, gerran gertatu zen zenbait gauza ahaztu egin ditugula eta berreskuratu egin behar dugula, justizia pixka bat eskatu behar dugula, zen horre gertatu zirenak ziren harrigarriak, horrein daude kriston zigorrak egon ziren bere momentuan, hildako pila egon ziren, ume asko egon ziren, hemendik kanpora atera ziren, 13.000 inguru atera bere izan zuten umeak, gerrako umeak deitzen ziren eta bar. Eta orduan, pentsatza gutxienez, jendea ateratzen bada pentsatzen, orain kriston justizia, gizarte honek holako zor bat daukala, momentu hartan bizi zen jendearekiko, egoera zail batean egon zen jende horrekiko, guretzat honen izango zen.